Karakola. Karakola bat ekarri didate itsasotik. Olatuak entzuten dira barrutik. Belarri batera hurbildu dut horregatik eta arrain gorri bat atera zait bestetik. Gure etxean betidanik izan dira historiak, txiki txikitatik, agian ez genituen liburu gehiegi, baina historia zinguratuta bizi ginen eta nik ere betidanik gustoko izan dut marraztea. Hala ere komunikazioan hasi nintzen lanean eta Madrilen nintzela demora pilo pasatzen nun liburutegietan eta album ilustratuak batez ere begiratzen eta esan nun lana utziko dut eta ilustrazioa ikasiko dut eta harrezkero ilustrazioa da nire ogibidea. Maite mutu berriak ikasi zuen nerekin. 6 urtetatik 16 urteak arte egon ginen ikasgela berean estudiatzen. Orduan, antzezlanak egin genituen elkarrekin, idatzi genituen gauzak elkarrekin, marraztu genuen elkarrekin. Orduan, Maiterekin lan egitea izan da pixka bat izan ginen ume haiekin berriz konektatzeko modu bat. Bere liburuak eramaten naute horrez, leku hortara, txika nintzen leku hortara asko guztien zen, ez? Zerakin nola esan hor, babestuta bezala sentitzen zea. Idazlekin ez dut. Niz arazorik euki, eta batzuk esagutzen ditut, beste batzuk ez. Eta beste batzuk Juan Cruz bezala baso laguna dut. Una perso den kantagona. Juan Cruz igerabide sarazola naiz. Adunakoa, nire bizitzako lanbidea izan da irakasle izatea. Eta gero nire zaletasun kutxuna izan da idaztea. Bai aurrentzako ipuinak eta poesia. Batik bat maite izan dut poesia. Idazten hasi nintzen nera bezaruan, gazte nintzela. Lagun batzuekin kantatzen ibiltzen nintzen eta letrak egiten eta mundu horretatik nator. Eta gero sakon eta serio hasi nintzen 20 urterekin maisu hasi nintzen garaian. Itzuli eta sortu egiten nuen aurrentzat batez ere jolastu. Jolastu asko hitzekin, ipuinekin, kantuekin. Horrela hasi zen. Nere bidea. Antxine Mendizabal Aranburu da nere izena. Elkar argitaletxean lan egiten dut. Ia 20 urte baino gehiago da makit lanbide honetan. Profesionalki edizio gintzen, tartalo argitaletxean hasi nintzen. Eta hor ezagutu nuen aur literatura. Orain dela 40 urte zegoen bizimodua Euskal Herrian, edo orain dagoen bizimodua Euskal Herrian, erabat ezberdina da. Orduan, sortzaileak erreakzionatzen du emulsio bat balitz bezala inguruan duen giroari. Orduan, giroa ezberdina izan da, errealitatea ezberdina izan da, pentsatzen dut idazleek ere ezberdin idazten dutela ala beharrez. Eta seguraski aldaketa nagusiak oharkabean eginez. Diktaduratik atera berriak ginen, lehenengo urtea zen, irakaskuntza publikoan euskara ematen zena, hantxe hasi nintzen idazten, batez ere materialik apenas zegoelako. Elkar argitaletxea 1977 urtean sortu zen. Helburu bikoitza zuen orduan, alde batetik euskarazko liburuak argitara eman, noski, garai ilun haietan, eta bestetik bereziki aurrek irakaskuntzan zeukaten euskarazko liburuen premia asetu. Nik lehen poema liburua atera nuenean, ez zegoen euskaraz ohiturarik poesiarik argitaratzeko. Ausartu nintzen, eskolako egoerak eta bultzatuta, jolasaren bidez. Eskolatan zegoen liburuen beharra asetzeko sortu zala aur literatura, gure kasuan behintzat, testu liburuetan ezagutu dutela poesia, kantatu dutela poesia, jolastu dutela poesia, eta euskal literaturako lumarik eta bururik argienak eta poetikoenak beren pausoak ere eta bere urratsak eman dituzte testu liburuetan, eta hor utzi dituzte testu mordo bat eta altxor mordo bat. Balzagon liburu bat gure ikastolan ikasteko ditzen zena. Eta nik gero orain dela gutxi aurkitu genuen etxean, eta marrazki guztiak gogoratzen ditu. Eta beti kopiatzen ditu, eta bueno. Orduan, jakin gabe nik uste hori hor gelditzen dela, ez? Eta zer konturatzen. Guri tokatu zaigu sare sozialetan gure buruaren promozioan aritu behar izatea. Eta Atxagari, Saizar Vitoriari eta barri tokatu zitzaien eskolak elikatzeko liburuak sortzea. Ez da inolaz ere berdina. Adibidez, eta hori sasoiarekin doa, ez da estilo kontu bat, hori da arnazten duzun airean jasotzen dituzun partikulen ondorioa. Euskara
Hizkuntza gutxitu bat izan da, hizkuntza erreprimitu bat, diktaduraren garaian desagerrarazi nahi izan zen hizkuntza bat. Euskerak beste dozen hizkuntza bezala, ba, komunikatzeko balio du, baina batez ere balio du bere realitatea sortzeko, azaltzeko eta birsortzeko. Literaturak horretarako erabiltzen ditu hitzak eta hizkuntzak. Gazteleraz idazten duen poeta asko dago, ba, arrazoi estetikoetan edo motivazioa bilatu behar duena poesia idazten jarraitzeko. Gure kasuan, euskeraz arituta, nik beti sentitu dut ez nagoela bakarrik poemak idazten. Hau da, beti nagoela jende talde gertuko eta hurbil batek lagunduta edo harentzako, ni badakit norentzat idazten dudan zentzu batean. Euskerak gure komunitatea, euskaldunon komunitatea definitzen eta deskribatzen duela, ez? Bere ohiturak, bere iragana, bere balioak, bere irudimena, bere gogoa. Segurazki zerrenda bat egiten hasten bazara, bakizu zenbat poesia irakurle dauden Euskal Herrian euskeraz irakurriko zaituztenak. Bai, aterako dira, ba, ez dakit. 400 izen eta gazteleraz poesia idazten duen pertsona batek ez du askoz izen zerrenda luzeagoa topatuko. Aldiz, berak ez du ezagutuko 400 irakurle hoien izena bizenak. Itzultzea ere gustatzen zait ze jolas horren parte delako. Beste batek, ba, espainieraz edo ingelesez edo frantsesez esandakoak edo latinez esandakoak ba euskaraz jartzeak jolas bat da, jolas bat. Zentzu kultural bat du eta badu alako sakontasun bat, hori noski ez diot kentzen, ez? Poesia itzultzea ez da erreza, orokorrean, edozein hizkuntzatan. Ikusten dituzu inglesak eta debate luzeak dituzte, ea poesia itzuli ote daitekeen, edo itzultzea zilegi den. Hau da, soinu zarata guzti hori, hizkuntzaren gordintasun hori, hizkuntzaren izaera organikoena, nolabait, galdu egiten delako itzulpenetan, ez? Hau da, bat biru lau, edo un, dos, tres, erabat diferenteak direlako sonoroki. Orduan hori galdu egiten da itzultzerakoan. Testu egin duen idazlearekin bat egin nahi dut, ez? Eta arek sentitu zuena badakit ez dudala sentituko, baina gerturatu egin nahi dut. Haren gana, haren pentsamendura eta haren sentitzeko modura. Eta gero hori, ba, neure egin testu hori eta irakurleari eskaini. Beti tokatzen zaizu asmatu beharra. Euskeraren kasuan hori askotan zamatzat hartzen dugu, eta bada zama haundi bat, etengabe ari garelako oso haundia eta goitik bera datorren jario bati korronte kontra igeri egiten, oda erdera, gazteleraz edo frantsesez edo inglesez etortzen zaigun hizkuntzako purua, emariko purua ikaragarria da, eta euskeraz horri kontran joaten altzaiona da, holako ur jario xistrin bat. Egin dugu aurrera pauso handi bat, eta gaur egun euskeraz kultura unibertsalaren zati handi bat jaso dezakegu. Eta ni horren parte sentitzen naiz, nire bizitzako alde garrantzitsu bat izan da, itzulpen horren jasotzaile eta egile ere egin batean izatea. Esperientzia metatua hor dago. Oda, idatzi den guztia eta itzuli den guztia euskerara urtez urte metatzen joan da, eta guk gerora etorri garenok beti meta horretatik hartu ahal izan ditugu zatiak, erreferentziak. Bueno, hitzak izan daitezke zubi edo izan daitezke lubaki. Eta kasu honetan itzultzaileari ba, eskatzen zaiona da hitzak zubi bihurtzea. Uste du letra mantendu nituela, baina konposak eta mugitu behar izan non. Baina, bueno, hola hasi zen dena. Jo, emak eta polasak da umentzako bilduma gisa argitaratu den lehenengo poema liburua. Berak bidali zizkidan bere joemak eta polasak ba, nik irakurtzeko. Eta, klaro, nik irakurri nitun eta far pilo egin nuen ja lehenbiziko irakurketa horretan. Liburua oso aske edo librea izan behar zuela ikusi nuen. Eta orduan hasi nintzen zirriborroak egiten, baina zentzuri gabe eta zirriborro guzti horiek bidali nizkion inigori, hola, beldurrez. Eta berak ezagutzen nauenez eta nahiko perfekzionista naizela ezagutzen duenez, ba, deitu zian, eta esan zian, Maite, utzi dagoen bezala hor zirriborratuta. Denetari dago. Batzuk egin ditun grisean eta gero ordenagailuan kolorea eman nion. Nire buruari utzi behar izan nion narratxa izaten edo ezakitola aske marrazten. Jolasetik sortutako eta jolasera hiltzera joandako poema bilduma bat. Eta gainera niretzat ja sortu du joemak kontzeptua, hau da poema bat,
bakar-bakarri jolaserako balio duena. Ba, bueno, bakar-bakarri, badirudi jolasak gauza gutxi dela, baina jolasak balio digu dena ikasteko, arauak ikasteko, salbuespenak ikasteko, harremanak ikasteko, disfrutatzeko, noski, bestela ez delako jolas bat. Jolasa bere hortan ja aski motibo iruditzen zait edo zer egiteko. Poesiak bereziki aurrei zuzendua dagoenean ikuste hiru ezaugarri badituela, ez? Alde batetik ahozkotasuna, musikaltasuna eta jolasa. Ahozkotasuna askotan poesia hori ozenki irakurtzeko egina delako eta entzuteko bait ere. Musikaltasuna askotan poema horiek, testu horiek abestu egiten diralako eta jolaserako bereziki. Nik uste dut poesiaren bitartez munduaren irakurketa berezi bat egiten dela, kontzeptu berria jasotzen dirala, abstraktuagoak, simboletara jotzen da, eta aurrak berezkoa duen irudimen hori gaindituz, beste lurralde batzuetara ere iritsi daitekela. Umeekin poesiak funtzionatu egiten du. Poesia erraminta izugarri bat dela jolasteko, arte esperientziak izateko, eta hizkuntza ikasteko ere baliabide izugarria da. Bai idatzia eta bai ahozkoa. Eta umeentzako idaztea edo helduentzako idaztea hori da beti galdetzen dena, eta da galdera pixkat erretorikoa uste dut, ez da egilearengandik sortzen den galdera bat, ze ongi idaztea helduentzat edo ongi idaztea umeentzat, berdin-berdin da zaila. Ilustratzaile edo idazle izan, nik uste dut talentu handia behar dela aurrei poesia eskaintzeko, ez? Poesiak iradokitzeko indarra handia du, baina zaila da aur baten irudimena gainditzea. Irudimena erabiltzen du mundu berriak ezagutzeko, ezaguna etzaio mundu horretara iristeko, eta nik uste dut zaila dela aur baten irudimena, fantasia, harritzeko gaitasun hori gainditzea. Batzutan bere galdera eta erantzun ilogiko hoietara ez dakit heldu bat iritsi daitekeen ere, ez? Horregatik, pues idazleak talentua behar du, alde batetik aur baten pare jartzeko eta gero bera gaindituz oraindik ere aurratsun ditzeko habilidadea handia behar. Badaude poema batzuk helduentzat idatzi ditudanak, eta zalantzan eduki ditudanak umeen liburuetan sartu, eta badaude poema batzuk umeentzako idatzi ditudanak, edo umeentzako suposatzen diren liburuetan atera direnak, eta aldiz helduentzako poesia ikuskizunetan irakurtzen ditudanak, eta batzuetan hobekien funtzionatzen dutenak dira. Orduan, nik banaketa hori ez dut erabat argi ikusten. Poesian eskaintzen duzun kontakizuna, da konplexutasun maila batekoa, eta horra sartzeko ataria da egin dezakezuna handiago edo txikiagoa, nire ustez. Eta adibidez, hitz zehatz batzuk eginda badakizu atari hori txikitu egingo duzula, eta sarbidea jende askori mugatu egingo diozula, eta beste hitz batzuk erabilita sarbidea zabalagoa izango dela, eta beraz, umeak ere sartu ahal izango direla. Baina benetan, atearen tamaina baino garrantzitsuagoa da, atearen atzean dagoena. Eta nik uste egilearen erronka gehiago izaten dela hori, atearen atzean dagoen horri ongi heltzea, atearen tamaina zehaztea baino. Atearen tamaina hau da umeentzat, helduentzat, hori gehiago da editoreen edo merkatuaren kezka bat. Hasteko esan behar da, poesiak berak baduela bere ilustrazioa, ze poesia normalean, irudi literarioarekin dator, osea, irudi poetikoa dauka poema batek. Baina ilustratzaile honak egiten du ilustrazio horri beste zabalpen bat eman, ez? Eta poesia ere marrazkin bitartez egin daiteke, bat ere testuri gabe. Euskal Herrian gaina uste dut azkenengo hamarkadetan ilustratzaileen mordoa ari dela sortzen, oso estilo ezberdinak lantzen ari dira. Buruan egiten duen irudiari irudia zabaldu egiten du. Nik horretan esperientzia zoragarriak izan ditut, Euskal Herrian dauzkagun ilustratzaile bikainekin, zera Elena Duriozolarekin, hau ikerri gustatzen zein, ez? Hauek dira, urriburuaren marrazkiak eta sekuentzia dira, historia bat kontatzen dute. Bizkor pasatu ezkero, zeak bihurtzen dira, estenak edo, hola ez? Horain beste bat azten da, hemen. Historia guztietan, gutxi gora bera hori gertatzen da, ez? Zirkulo garnia. Gura baden bada protagonista eta leku guztietan dago ez agertzen. Ez agertzen, baina leku guztietan ikusten da, ez? Euria dago, hemen baputzu bat, hemen urartzen du txandoarekin, hemen koro bat kantatzen eta, bueno, euriera egiten dute. Hemen berriz daude euriak, ez? Eta zu jartzen duzu hemen. Ba, euriak nahi dituzun euriak, ez? Ba, hau da, hori mota bat,
markatu hemen trajektoriak eta, bueno, aurrera kontotakeriak egitea gustatzen zait. Nahi txuzun euri guztia jarri ditzakezu, eh? Jolasteko umeak, eh? Zemen euriari du... Hasieran algun bat izan bazuen, eta nik bukatu non egiten kaja bat gozapilekin. Nik Elenakin sentitu dudana da, nik poema bat egiten dudanean, berak beste poema bat egiten duela irudiarekin. Gustatzen zait poesia batez ere irudiz beteta dagoelako, ez? Hori da poesia, azkenean metaforak eta bestelakoak. Eta nire lana izaten da, ba testuan sartu eta irudi horiek arrantzatzea edo nolabait. Egia esan aurruk literatura ez da ulertzen ilustrazio hori gabe, eta ilustrazioak eduki behar du hitzak bezain besteko indarra iradokitzeko eta balio estilistiko eta literario berdinak edukitzen ditu normalean. Ilustrazioak pentsatzen dut liburu idatziei ematen diela beste dimentsio bat bezala, ez? Hau da denbora, espazioa eta sakontasuna balitz bezala, ez? Ematen dio beste liburutu egiten ditu. Behar bada, orain arte ohitura handiagoa izango dugu hitzak irakurtzeko, baina bueno, ilustrazioak ere irakurri behar izaten dira. Nik uste dut aurrak gaur egun sortekoak dira, dauzkagun ilustratzaileak, nolabait ere irakurketa poetikoak ere eskaintzen dietelako eta poesiara hurbildu daitezkelako horretarako. Liburutegian ez da bakarrik hartzen duela espazio hori, baizik eta atzerantz ere hasiko balitz bezala, ez? Bueno, nik beti egin dudanean lan ilustratzaileekin emaitza izan da zuk zeuk idatzitako liburuak harritu egiten zaituela zu bueltan. Zuk egindakoa bapatean ez da bakarrik zurea, da beste zerbait eta hori bueno, horren bila idazten dugu, pentsatzen dut. Gustora lan egiten dut idazleekin ulertzen dutenean ilustratzaileak egin behar duela bere interpretazioa eta bere ahotsa sartu behar dela, ez? Ez dela testuak diona errepikatzea baizik eta beste bide bat eta beste historio bat kontatzea. Gainera nik defendatzen ditut ilustrazio gabeko liburuak eta orduan ilustrazioa baldin badago nik uste izan behar duela zerbait gehitzeko eta ezkentzeko, ez? Lehenago da jakin zer kontatu eta gero nola kontatu. Kontatu behar zen hori zentan erariko berena, ez? Orduan, baina nik denetarik erabiltzen dut, akrilikoak batez ere, baina ere arkatzak, ere rotuladoreak, ere antzerki bat egin izan dut liburu baterako. Azken aldean konturatu naiz nire prozesua nahiko kaotikoa dela, batez ere hasieran. Helbururi gabe hasten naiz aske marrazten. Hor joaten naiz aurkitzen zer marraztu behar dudan, ze ideia egin behar dudan, eta baita teknika ere aukeratzen dut prozesu kaotiko edo horretan, ez? Ez dakit, erakutsi daiteke nagustut, ez. Baina hurrengo proiektua hasi naiz bakarrik eta horrela hasten naiz. Baina gero galdu egiten naiz eta berriro bueltatu hasierako ideietara. Baina lehendik horri txuri asko daude. Ohartzen naiz natura oso presente izaten dudala, animaliak, baina beti ere giza sentimenduak edo islatzen saiatzen naiz. Duela pare bat urte hasi nintzen egunero ordu erdi edo ordu bat marrazten marrazteagatik. Eta hemendik ere jaiotzen dira gero ideia asko. Premisa da hau ez duela inork ikusten eta horregatik marrazten dut libre. Egia da, gustatzen zaidala batzutan gehiago hemen dagoena, gero liburuan bukatzen duena baino hori ezin dut esan. Azkenean zer ari gara idazten ari garenean, bai itzultzen azkenean. Itzultzen ditugu sentimentuak, itzultzen ditugu pentsamentuak, itzultzen ditugu sentsazioak, buruan egiten ditugun irudi garbiak ez dira izaten batzutan, lausoak horiek hitzen bidez argitu egiten ditugu, edo batzutan gehiago ilundu. Orduan, jolas hori da niri gustatzen zaida, jolas, bizitzaren jolasa azkenean, bere minarekin eta bere pozarekin. Baina hori da nire abentura eta hortan gozatzen dut. Pieza bakoitza da modu zehatz batera egiten asmatu behar den erronka bat. Eta gehienetan ez dakizu ziur nola izango den edo ongi aterako zaizun. Altzariak egiten dituen pertsona batek, segurazki 2000-garren aulkia egingo du erreztasun eta trebetasun handiagoz, baina idazle batek 2000-garren ipuina ez du zertan hobeki egin edo sakonago bihurtu. Hori da ofizionen alde politetako bat, pentsatzen dut. Hitzekin, historiekin, irudiekin jolastea, hori da.
nire gustua, ez? Niretzat proiektu bat iristen zaidanean da bide berri bat hastea bezala, ez? Eta bide berri bat hasten duzunean badazu irrika, jakin mina, beldurra baita ere, hori gustatzen zait. Sentitzen dut oraindik ere bide berri asko hasi behar ditu dala eta asko dudala ikasteko eta sentsazio hori atsegin dut. Lan berri bakoitza erronka badela. Orduan beti da, zer atelakoan honekin, zer egin dezakedan honekin, eta hori gabe nire lana niretzat ez luke eukiko zentzurik, ez? Da hori, ilusio hori ukitzea eta zer ateratzen den, eta ber, ez dakit, hori da niretzat, importantena, eta hori disfrutatzen dut.